Mariela Garazi, dana ondo entzuten da? Bai? Bai, ondo entzuten da, bai. Garazi eta Mariela, prest? Prest, Mariela. Ados. Danogaz, ez da? Itzultzaia itxoin bitzeu, Goiena prest dau? Bai. Bale, atzaldeon, ongi etorri da noi, ekin gautza urteko azken plenuari, eta, lehenengoko puntu bezala, 2025ko azaroaren 4ko bilkurari dagokionak talaurra irakurri eta onartzea. Bigarren puntua, 2026ko ordenantza fiskalak behin betiko onartzeko proposamena. Udalbatzarrak 2025ko urriaren 7an egindako bilkuran, behin-behineko izaerarekin 2026 ekitaldirako ordenantza fiskalak aldatzea onartu zuen. Espediente hori jendaurrean egonda 30 egun balioduneko epean. Jendaurreko erakustaldi horretan ondoko alegazioak jaso dira. Bat, ondasun higiezinen gaineko zergan, mendekotasuna duen pertsona edo haren zaintzailea egoitzaz aldatzearen egoera, errekargoa izatetik salbuesteko arrazoien zerrendan sartzea. Bi, 2026ko ordenantza fiskalen hasierako onespenen aurkako erreklamazio aurkeztu da. Akordioa baliogabetzea edo zuzenbidearekin bat datorren aldaketa egitea eskatu da. 3. Zaborraren tasan familia unitatea osatzen duten pertsona kopuruaren arabera berapenak aplikatzea. Jasotako alegazioak aurkeztuta, ogasun batzordeak honako hau proposatzen du. Bat, ondasun higiezinen gaineko zergaren alegazioa onartzea. 2. 2026ko ordenantza fiskalen aurkako erreklamazioa ez onartzea. Zaborraren tasaren eskaerari dagokionez egindako alegazioa ebaztea eta onartzekotan 2027ko ordenantzetan aplikatzea. 4. Honestea zabortasa eta urtasan egindako testu aldaketa, ulergarriagoa izan dadin. 5. Behin betiko onartzea 2026ko ordenantza fiskalen aldaketa, 2025ko urriaren 7an egindako bilkuran hartutako akordioaren terminotan, akordio honetan jasotako aldaketak sartuta gero. Interbentziorik? Ander Garai? Bai, arratsalde on danoi. Puntu honetan aurka bozkatuko dugu. Egindako alegazio eta reklamazioa emandako erantzunakin ados gaz eta idazketa teknikoko aldaketekin bebai, eta holan esan gauen batzordean. Baina bozkatzen dana da, behin betiko onartzea ordenantza fiskala danak, azkenengo puntuan hori jartzen dugu, eta urrian onartutakoak bebai onartzia, orduan guk esan gauen hor ez gazela dos ordenantza fiskal loiekin, behin eta berriz igoerak daukon sistema fiskal honekin, zabortasa arrasaten erabiltzen ez danat esateko sistematik askoz gehiago ordaintzera eramaten gaituen ordenantza fiskal hauekin, orduan koherentzia mantenduz, oin bebai aurka bozkatuko dugu. Aritz Murua. Bai, arratsalden guztioi. Gu baita, pues un poquito, como está diciendo Ander,
Votamos en su primera en contra exactamente por eso, diciendo que no teníamos por qué apagar los arras et arras la recogida de basuras, lo que incrementaba. Desde el equipo de gobierno nos dijisteis que ibais a dar esa serie de datos, entiendo que todavía no os ha llegado, y llegamos al final del punto, entonces tendremos que votar en contra por coherencia también. Ados, bozkatzera pasatzen gara. Ordenantza fiskala behin betiko onartzeko proposamenaren alde? Proposamenaren aurka? 11 baiezko eta 9 ezezko. Onartua gelditzen die. Hirugarren puntua barkatu, 2026ko aurrekontu orokorraren hasierako onespen proposamena. Udal gobernuak aurkeztutako 2026 ekitaldirako aurrekontuen proiektua aztertuta eztabaidatze prozesua eginda gero, hasiera batean informazio batzorde bakoitzari dagozkion partidak eta gorabeheren nagusien azalpenak emanda, aipatu proiektua diktaminatu da. Gastuen atalari dagokionez, proiektu horrek oinarria du udal sailek egindako eskaeretan, eta sarreri dagokionez, udalak hartutako erabakietan gehi beste administrazioetatik jasotako informazioetan. Aurrekontu proiektua 81.977.918,88 eurokoa da. Horiek horrela, ogasun batzordeak honako hau proposatzen du. Bat, hasiera batean onartzea 2026 ekitaldiko aurrekontu orokorra, barne hartzen dituen dokumentu guztiekin. Bi, espedientea jendaurrean erakustea interesdunek aztertu dezaten eta bidezkotzat jotako erreklamazioak aurkeztu ditzaten 15 egun balioduneko epean. Iragarkia argitaratzen denetik Gipuzkoako aldizkari ofizialean. 3. Espedientea behin betiko onartutzat jotzea jendaurrean erakusteko aldi horretan erreklamaziorik jaso ezean aurrekontuaren aurka. Interbentzioak. Joseba Espeleta. Arratsaldeon. Aurkezten dugun 2026ko ekitaldirako aurrekontua azken urteetan izan dugun proiektu ausartena da zalantzarik gabe. Dokumentu hau ez da izapide administratibo hutsa, ez da diru sarreran eta gastuen zerrenda soil bat ere. 2026ko aurrekontu proiektu hau gure udalerriaren etorkizuna eraldatzeko borondatez sortutako proiektu bat isla da gure herritarren beharrei erantzuteko helburu argiarekin. Udal gobernu honek ardura hartu zuenean, programa argi, konprometitu eta realista batekin egin zuen. Gure agintaldiko gobernu plana gusatzera bideratutako aurrekontuak dira. Berme juridiko tekniko guztiekin, ziurtasun guztiekin, abentura barek eta lasaietasun guztiarekin eginak. Esan genuen eta hitz eman genuen proiektu hauek egin behar genituela eta egingo ditugu aurrekontu hauen bidez. 2026 urtea lanez gainezka dator, udal langileekin ere gogoratzen naiz, datorkigunak guztioi lan handiak eskatuko digulako. Bateren batek esango dozku, kabirue, bai, arrazoi du, aurrekontu hauetan sartu ditugunak erronka handiak dira, baina Mondrautar garen einean aurrera aterako dugun erronka izango da, baliabide pertsonal eta tekniko ezin hobeak dauzkagulako. Komunikabideetan adierazitakoaren arabera, aurrekontu proiektu hau ez babesteko autua egin dute batzuek, alegia, arrasatarrentzat garrantzitsua diren proiektuak ez babestea. Iturripeko kiroldegia, La Merceden erosketa, uraren bypassa, Gorostizako igogailua, udalako urbanizazioa eta abar besteak beste. Beldur mezua zabaldu nahi duten adierazpenak egin dira, baina guk berriro ere eskatzen dizuegu interes partidistak alde batera ustea eta herri proiektua lehenestea. Guk lasaitasunik esaten dugu 2026ko aurrekontuak Foru Aldundiko ogasuneko teknikarien eta arduradun politikoen oniritzia dutela. Horrela adierazi digutela eta bereiek egindako zuzenketak txertatu ditugula proposamenean. Gu estilo horretan ez goaz sartzera. Eskuinari beste herrialde batzuetan funtzionatu dio eta batzuk onak hartzen nahi dute, baina gurekin jai dute. Egi erdiak esatea, giroa intosikatzea, bidegabeko beldurrak sortzea, ez da gure estiloa. Egi erdiak gezurra baino okerragoak dira, egi erdia gezur osoa. Gobernu plana esen promesen bilduma bat, baizik eta gure udalerriko bizikalitatea hobetzeko, zerbitzu publikoak indartzeko, jarduera ekonomikoa sustatzeko eta hiri jasangarriago, inklusiboago eta modernoago bat erekitzeko bideo horri zehatza zen. Ordutik ona, etengabe aritu gara lanean, zehaztasunez planifikatzen, udal teknikariekin, sail ezberdinekin eta gizarte eragileekin elkarlanean.
proposamen horiek proiektu erreal, bideragarri eta jasangarritan bihurtzeko. Lan planifikatzaile eta diseinu prozesu luze baten ondoren, orain gauzatzeko garaia iritsi da. Hori dela eta 2006ko aurrekontuak gauzatze fase erabakigarria islatzen du. Aurrekontu ausarta da eta hala behar du izan gure aurrean ditugun erronkak ere handiak direlako. Gure azpiegiturak hobetzea, gizarte arreta indartzea, tokiko merkataritza biziberritzea, enpresa ekintzailei laguntzea, administrazio modernizatzea eta herri atxikinago eta hobeago bat sustatzea. Badakigu ekimen horiek gauzatzeko zorpetzea beharrezkoa izango dela. Udalak mailegu bat eskatu beharko du aurreikusetako inbertsioen zati bat finantziatzeko. Erabaki hori ez da arinkeria sartu, baizik arduraz eta konbentzimenduz. Azteko eta ongizatean inbertitzeko zorpetzea bidezkoa da, eta beharrezkoa dela uste dugu. Zorra, testuinguru honetan, ez da sama bat, baizik eta ardura biderako tresna bat. Udala ez dago zerga, tasa eta barren bidez baliabideak pilatzeko, herritarren zerbitzura jartzeko baizik. Gobernuan gaudenetik, urtero, ordenantza fiskalak KPI-arekin igo ditugu eta arrastaren esfortzuarekin beste batzuk gobernatzen zutenean baino 2,2 milioi euro gehiago dauzkagu. Egitate bat da. Eta horregatik eskatu beharreko mailegua txikiago izango da. Igo izan ez bagenitu, eskatu beharreko mailegua handiago izan beharko litzateke, bai edo bai, eta hori da kudeaketa ona. Guk igotzen genituen bitartean, zenbatetan entzun behar izan dugu igoera ezela beharrezkoa. Udalaren egoera ekonomikoak ez zuela igoerari justifikatzen, hor dago, justifikatuta. Igoera horiek barik, eskatu beharreko mailegua handiago izan beharko litzateke. Horrela egiten dugu guk, horrela bai, kearekin ez. Gure bete beharra da kudeaketa zuhurra egitea, baina aldi berean ausarta eta erabakigarria izatea, arrastegarriak dituen behar errealak asetzeko. Hori dela eta aurrekontu honek gizarte inbertsioa jartzen du erdigunean, herriko kirol eta gizarte eskaintza errotik eraldatzea, elkargune berde eta jasangarriak egitea, familiei laguntzea, funtsezko zerbitzu publikoak hobetzea, hezkuntzan, kulturan, kirolean eta ingurumenaren jasangarritasunean inbertitzea. 2006 urtea lan handiko eta arronka ugariko urtea izango da, baina ilusioz eta konpromiso betea ere bai. Gobernu talde honek etapa honi energia, erantzukizun eta erabakitasun osoz egingo dio aurre, ezarritako helburuak betetzeko konbentzimendu osoarekin. Horregatik, udalbatzok osoaren babesa bilatzen dugu, deno batera, denona den arrasate hobetzen joan behar dugulako. Arrasatik udalak bere komunitatearen garapenaren motorra izan behar duela sinisten dugulako, eta gaur egiten dugun ahalegina biharko aukera, ongizate eta etorkizun hobe batean bihurtuko delako. Azken egun eta asteetan entzun ikusi dugunaren kontra, udal gobernuak lasaitasun mezua igarri nahi du, arrastearrok, lasai. Aurrekontu eredu hau da teknika juridiko eta ekonomiko bakarra ziurtasunez eta berme guztiekin proiektu guzti hauek gauzatzeko. Berme juridiko eta tekniko guztiekin egindako aurrekontu proiektua da. Foru Aldundiaren eta udal kontu hartzailean bermearekin hain zuzen ere. Bazterrak nahazten eta egi erdiak esaten ari direnen aurrean, guk gardentasun osoarekin jarduten dugu. Esaten duguna egiten dugu eta egiten duguna esaten dugu. Gobernu plana gauzatzera goaz. Gobernu planean jasotako proiektuak gure agintaliaren barruan alden neurrian gauzatzera goaz, ardurarekin eta lasaitasunetik berme juridiko eta tekniko guztiak dituen aurrekontu honen bidez. Ez dugu nahi abenturatan sartu, arduratxoak eta eusarta gara, baina erantzukizunez jokatuko dugu betiko moduan. Hori bai, guri baino gehiago inori ez dio mina handiagorik emango marrazo finantzieroi jaten ematea, baina benetan ez daukagu ez daukerarik. Arrasatar guztionak diren diruekin ez gara joango batzuken nahi duten abentura batera. Arduraz jokatuko dugu eta ez ditugu guztion onerako diren proiektuak arriskuan jarriko balizko eta zalantzazko onura batzuengatik. Jateko gauzekin zero arrisku. Ez goaz inon abenturatan sartzera, ziurtasuna behar dugu eta teknikoki eta juridikoki akasgabeak eta bikainak diren aurrekontu hauek ekartzen ditugu onarpenera. Aurrekontu honekin, aurrera pasu sendo bat ematen dugu nahi dugun herria erekitzeko bidean. Herri moderno, bidezko eta kohesinatu bat, non inbertutatuko euro bakoitzak herritarren bizitzan hobekuntza zehatz bat ekarriko duen. Partida batzuetara errekurtso garrantzitsuak bideratu dira, izan ere egitasmo batzuk herri proiektuaren barruan ardatz izan dira, eta jarraipen berezia behar dute. Ziklo baten itxira ematen da eta berriaren hasiera. Horregatik, Iturripeko espazio berria egiteko 31.400.000 euro bideratzen dira. Santa Teresako obrei dagokionez, 458.408,05 euro bideratzen dira. Iturbide aurrekaldea berriztatzeko 129.605 euro horrela pertsona nagusiei arnasgune eta atxeden duina eskaintzeko.
Eta San Juan taldea berrurmanizatzeko 1.750.000 euro. Herriko ume eta gurasoen aisialdiaren garantziaren jakitun, txikitxoka handitzeko 156.000 euro bideratuko dira. Bestalde, gazteen eta adinekoen bizitzeko eta garatzeko ingurune eta espazioak albidetzeko, inklusibotasunaren eta ahalduntzaren testuinguruan, Eusko Jaurlaritzarekin eta Gipuzkoako Foru Aldundiarekin elkarlanean, herritarren ongizatea hobetzeko ditugun proiektuak aurrera emateko 3.050.000 euro bideratzen dira Arrasateko La Merced eraikina erosteko. Udalak 2023an ekin zion arrasaten dauden 30.000 ur kontagoi ingurutik gora aldatzeko lanari. Ur kontagaioen aldaketarekin, digitalizaziorantz urrats bat gehiago emateaz gain, ur kudeaketaren eraginkortasuna eta kudeaketa horri loturiko tramiteak erraztea lortzen ari da udala. Hau da, kontagaioen aldaketarekin errazako eta azkarrago izango da, esaterako ur kontaketak egitea, aberiak identifikatzea eta konpontzea, irakurketa akatsak ekiditea eta abar. Azken fasera aurre egiteko 683.000 euro bideratzen dira. Klima larrialdiak eta energia transizioak datozen urte eta markadetako agenda balintzatuko dute. Herri planaren zutabe garrantzitsua da klima larrialdiare aurre egitea. Administrazio publikoak badu betebeharra eraldaketaren aurrera egin eta paradigma berriaren baitan pausoak ematen jarraitzeko. Administrazio publiko gisa udalari ere herria jasangarriago egiteko egitasmoak gauzatzea dagokio. Besteak beste, Arrasateko mugikortasun planari lotuta, herrian bizikleta bidez mugitzea bultzatzeko 80.000 euro bideratuko dira. Bidegorri sarearen implementazioarekin jarraituz, berauek egokitzeko eta berrezko seinalizazio vertikal eta mugaketa pintaketak egiteko 300.000 euro bideratzen dira. Udala behartuta dago Foru Fondoaren eboluzioaren aurreikuspenak eta likidazioak hurbiletik jarraitzera. 2025 urterako Foru Fondoaren aurreikuspena esperotakoa baino baikorragoa izan da, eta naiz eta zuhurtziaz jokatzen jarraituko dugun, une honetan udalaren finantza egoera oso osasuntsua da. Zorrari dagokionez, proiektu guztiok aurrera eramateko eta exekutatu ahal izateko mailegua eskatzea beharrezkoa da. Aurreikusten den mailegua 37 milioi eurokoa da, naiz eta aurreikuspen bat bakarrik den. Kontuan izanik, udalaren egoera ekonomiko-finantziarioa benetan eskatu den maileguan zenbatekoa 30 milioi euro ingurukoa izatea espero da. Gipuzkoako Foru Aldundiak duenez udalaren finantza tutoretza, konpromiso sailari honen berri eman zaio. Aurrekontuetan jauza da baita ere bizikidetza lantzeko partida bat, elkarrizketa politikorako esparru segurua eraikitzeko, aukera emango diguna bizikideretzatekin zerikusia duten gai konplexu eta delikoten inguruan iritzi desberdinak edo kontrajarriak izendatzeko. Udalerriak egun dituen beharrak, aukerak eta zailtasunak identifikatu eta udalean ordezkaritza politikoa duten alderdiek aurreko legealdian harturiko konpromisoa kontutan harturik lan plangintza bat zehaztu eta garatzeko. Lan hori egiteko 40.000 euroko partida bideratu da. 2026 urteko aurrekontua jarraituko du herritarren ongizateari dagozkion helburuei lehentasuna ematen, eta apustu horren seinale da aurrez aipatutako proiektuz gain aurrekontuak ongizate sailari eskaintzen dion zenbatekoa. Pertsonak dira lehentasuna eta gizarte kohesioa bermatzeko lan egingo dugu. Ildo horretatik, ezinbestekoa da laguntza eta programa sozialen mantentzea. Hemen kontutan hartu behar da, 2025 ekitalian martxan jarri dugun hautazkoa ez den bakardaren aurkako programa, eta bere emaitza jasota, konpromiso hartzen dugu gai horretan lanean jarraitzeko, eta alde heinean ditugun baliabideak bideratzeko. Gizarte ongizateko aurrekonturik altuena bideratu da etxeko laguntza zerbitzura zein pobreziaren kontrako larrialdi planetarako. Guztira, 1.360.000 euro bideratu da. Babesgabeko egoerei aurre egiteko zerbitzuaren aurrekontuan 414.000 euro izango da, eta tutoretzapeko etxebizitzen laguntza zerbitzurako partida 75.000 eurokoa. Gaztei begirako apustuan, ludoteka eta gaztetxoko zerbitzura 608.980 euro bideratzen dira. Honi gehirtu behar zaio zerbitzuaren funtzionamendu zein garbiketa gastuetara bideratzen den aurrekontua. Aisialdea betetzeko instalazioen ekipamendua berritzeko 50.000 euro bideratzen dira. Gainera, Txatxilipurdik neguko oporren inguruan antelatzen duen Txikilandia egitasmoa laguntzen jarraituko dugu udalak 17.000 eurorekin. San Juan de Dios ospitalarekin elkarlanean, droga menpekotasuna ardaz duen programa bat egin zen eta orain jarraipen eman nahi zaio ekintza planarekin. Horregatik, eko proiektuarekin jarraitzeko 143.745 euroko aurrekontua bideratu da. Enpleguari dagokionez, enplegu duin lortzeko lehen pusua formakuntza egoki bat izatea izanik, enplegu formakuntzarako plan berri bat egin da eta 115.000 euro bideratu dira eta bi programa aurrera emateko burutzean nahi diren kontratazioak egiteko 146.000 euro.
Tokiko merkataritzak berebiziko garrantzia du. Sektoreak bizirik mantentzen ditu herriko kaleak eta ehun ekonomikoaren parte da. Ildo horretan, partida batzuk jaso dira tokiko merkataritza sustatu eta era berean baserritarren azokari bultzada emateko. Herriko azokaren printzipioa dira bertako izatea, 0 kilometro, eta komunitatearentzat espazio, ingurugiro eta baserri munduaren mantentzea. Herriko identitatea markatzen duten elementua dira. Bertako produktuak merkaturatzeko eta kontsumoa sustatzeko elikadura maila jarri da martxan, 10.000 eurorekin, eta komertzio aktibitatea bertako produktuen azoka eta merkataritza kanpaina bideratzeko 55.000 euro jarri dira. Ezinbestekotzat jotzen da merkataritza alorreko eragileekin elkarlanean aritzea, elkarlanaz baliaturik helburua da komunean jardutea. Horregatik herriko merkatarien elkartearekin elkarlanean hitzarmena mantentzeko 30.000 euro aurreikusi dira. Mantendu egiten dira enpresa berriak sortzen laguntzeko fondoa, 30.000 euro, eta debagoieneko mankomunitateko enplegu saila egiten zaion 153.552,58 eurokoa. Mondragon City Challenge egitasmoarekin jarraitzeko 10.000 euro aurreikusi dira eta langaben formakuntza gastuetarako laguntza programa ere bai, 15.000 euro. Bestalde, langabea kontratatzeko laguntza 50.000 euroan ezarri da aurreko urteetako eboluzioari erreparatuta. Hezkuntzan eragitea garrantzitsua da, formakuntzarako eta hezkuntza funtzioen bermatzeko 157.000 euroko laguntzak aurreikusi dira. Arraste herriak euskaraz bizi nahi du eta azken urteotan euskararen normalizazioan aurrerapauso handiak eman ditu. Ahalegin handia eginda, esate baterako, eskola zein euskaltegietan belaunaldi euskaldunak gizarteratzen. Eta ahalegin handia eginda, zenbait alorretan ere, besteak beste, merkataritzan, zerbitzuetan, herri komunikabidietan, enpresetan eta udal administrazioan. Hainbat mugimendu aintzindari izan dira, bai komunikabide arloan, bai herri aktibazioan. Euskara zerbitzuaren helburu nagusia da egin beharreko ahaleginen plangintza egitea, koordinatzea, sustatzea eta gauzatzea. Gizartean eta administrazioan euskararen erabilera normalizatu dadin. Horretarako, gidalerro nagusi biditu, udal barrurako erabilera plana, euskara udalean lan hizkuntza eta zerbitzu hizkuntza izateko, eta kanpora begirako plana. Helburu nagusia baita, arrasaterrek edozein esparrutan aukera izatea euskara gehiagotan erabiltzeko. Erronka nagusia da jakitetik erabiltzera pasatzea, eta ekintzen planifikaziorako kontuan hartzen dira zerbitzutik egiten diren neurketak, kale neurketak, kirol entrenamenduen neurketak eta abar. Erabilera indartzeko udalak bat egin izan du eta bat egiten jarraitzen du euskaraldiarekin. Horrez gain, 2006an korrika gure harriti pasako da eta horre ere egongo gara, euskalgintzako eragileekin batera, hain gogokoa dugun egitasmo horretan parte hartzen eta laguntzen. Euskararen eragileekin batera, Euskal Hedabideak diruz laguntzen jarraituko dugu. Hala nola Goiena prentsa eta telebistarako 183.000 euroko partida bat bideratu da. Aldiz, Mondraberri aldizkari digitalari 34.000 euroko partida bat gorde zaio. Eta arraste euskaldun dezagun elkartearekin sinatutako hitzarmenari bide emateko 54.355 euroko partida bat gauzatu da. Euskarako diru-laguntzen partida 54.354 eurorekin orditu da. Kulturari dagokionez, kulturateko aire instalazio berriak egitea aurreikusten da eta klimatizazioaren gastuari aurre egiteko 1.000 euro bideratu dira. Diru-laguntzei dagokionez, aipamen berezia merezi du Arrastete Musikal Elkartearekin egiten dugun hitzarmenak. Horretarako 355.000 euro aurreikusi dira. Bestalde, kulturako diru-laguntzei dagokionez, urtero sinatzen diren hitzarmenak sinatzea aurreikusten da kopuru bera mantenduz eta lehia bidezko deialdia egiteko 40.000 euroko partida bat jarri da. Kulturolan egoitza berriak erantzun dio udal euskaltegiak berduen lokal egoki baten eskaerari, euskal kultura ardaz duten beste eragile batzuekin batera. Asmoa izan da euskaltegia uztartzea gainontzeko elkarte zein eragileekin eta ahalbideretzea euskara ikastera datorren pertsonak aukera izatea euskal kultura ezagutzeko, euskal dantza, bertsolaritza, trikitrixa eta abar. Euskaltegiaren funtzionamendu garpiketa eta ekimamendu gastuetarako eta 4.000 euro bideratu dira. Jaie eta kulturekintzei dagokionez, udalak 795.000 euro bideratuko ditu jaiak zein kulturekintza ezberdinak ospatzeko. Auzoetako jaiak ospatu ahal izateko diru partida mantendu egin da, baina diru-laguntzen araudia errespetatuz, bakoitzaren partida aurreikusi da. Ildo honetan, aipamen berezia merezi du diru-laguntzen ordenantzaren aldaketak. Ordenantza egungo Arrasteko udaleko errealitatea egokitu da eta erabilera nabaritu diren akatsak konpondu dira. Kontutan izan behar da ordenantzaren azken onarpena 2004ko ekitaldian burutu zela. Mondrarrol jaialdi aurrera emateko edo Arrastete Buluz jaialdi aurrera emateko partidak ere jaso dira. 25.000 eta 50.000 euro urrin ez urren.
Helburu nagusia da zerbitzuen eskaintza izatea askotarikoa eta kalitatezkoa, eta horretarako ezinbestekoa da kasu bakoitzean lankidetzan aritzea herritarrekin, erakundekin eta eragileekin. Jasotzen diren jarduera guztiak garrantzitsuta jotzen dira eta horregatik herri proiektuaren parte dira. Hala ere, jarduera batzuek ahalegin handiago eskatzen dute, bai plangintzan, bai baliabideetan. Ildo horretatik, arrastate udalerri aktiboa bilakatzea ahalegina aipatu behar da. Izan kirola, izan ariketa, izan jarduera fisikoa, hirurak izan behar dira herritarren eskura egon beharreko aukerak. Arrasate izan dadin pertsona aktiboen bizileku aproposa. Ideia hori landu zen 2017an arrasteko kirolaren plan estrategikoan. Eragile askoren parte hartzarekin egindakoa eta hainbat proposamen zehaztu zen. Hala nola kirol eremuak auzoetara irekitzea, aire zabalean ariketa fisikoa sustatzea, kirol elkartegintzaren lankidetza egiturak dinamizatzea, kirol ekitaldi garrantzitsuak antolatzea, kirol turismoa bultzatzea eta kiroldegi berri bat eraikitzea. 2021 urtean aurrera eraman zen arrasteko kirol azpiegituren mapa diseinatu eta zehaztea herritarrekin, kirol instalakuntzen erabiltzaileekin zein kirol klubekin. Lan hori amaitu eginda eta amaitza izan da hurrengo belaunaldeetarako kirol instalakuntzen mapa bat. 2023an berriz, kirol herria proiektuaren garapen abiatu genuen udaletik, eta gaur egun horretan dihardugu. Kirolaren funtzio sozial eta integratzaileak zein osasunekoak kontutan hartuko dituen proiektu estrategikoan lanean. Horrela, Iturripe kiroldegi berriaren instalakuntza definituta exekuzioa dator 2026 ekitalean. Naiz eta exekuzioa 2028 ekitalean amaitzea aurreikusten den, finanziazioan bete beharreko baldintza juridiko-ekonomikoa kontutan hartuz, 2026 ekitalean aurreikusten da zenbateko osoa. Arrasateko berdintasun sailak helburu eta jarduera asko egin baditu ere, udalak premia zuen indarkeria matxistaren prebentzio plan berria egiteko. 30 hilabetetan egitea aurreikusten da eta 2026ko ekitaldian 57.000 euro aurreikusi dira kontrataziotik eratorriteko gastuei aurre egiteko. Gainera, biolentzia matxistaren kontrako plan aurrera eramateko 38.000 euro aurreikusi dira. Nabarmendu behar da, azken urteetan berdintasuna jorratzeko ekintza ugari egin direla Arrasaten eta berauek egiten jarraitzeko 120.000 euroko diru partida bat mantentzea beharrezkotza jo da. Agintaldi honetan martxan jarri den lan hilo berria da LGTBIQ+ komunitatearena. Pasaden ikasturtean diagnostikoa eta ekintza plana definitu bazen, orain ekintza plan hori martxan jartzea dagokigu eta horretarako 25.000 euroko aurrekontua egongo da. 2025 ekitaldiko aurrek likidazioa egin dugu eta gutxi gorabehera 16 milioi euroko gerakina izango dugu. Horietatik 9 milioi euro inguru 2026ko aurrekontuan txertatuko dira zuzenean. 2025an ejekutatu, konprometitu du, baina 2026an ordainuko direlako. Adibide bezala eta besteak beste, San Francisco Elizan erosketa 2025an lotu da, baina 2026an ordainduko da. 2025ko partida hori 2026ko aurrekontuan txertatuta. Beste 7 milioi euro inguru 2026an exekutatuko diren egitasmoak finanziatzeko erabiliko dugu, hitza eman dugulako eta beteko dugulako. Proiektu hauek berehala egin behar dira, konpromiso hori hartu dugu eta ez dago guk orkestun dugun teknikaz gain, beste teknikarik proiektu hauek orain egiteko. Ez dela proiektu hauek orain egin nahi, hori ez da gure autua, eta herritarrei emandako hitza bete behar dugu, bai edo bai. Proiektu hauen exekuzioa ez dugu nahi balintzatu, etorkizuneko ez dakigun zer egoeratara. Eta proiektu hobe dira. Gorostiza auzoko igogailu berria egitea, 2 milioi euro inguruko inbertsioa izango dela aurreikusten da. Udala auzo urbanizatzea, 1.200.000 euro inguruko inbertsioa izango dela aurreikusten da. Gizarte zerbitzuetako bulegoak handitzea, 275.000 inguruko inbertsioa. Santa Marina auzoko liburutegia berritu eta handitzea, 550.000 euro ingurukoa. Ursarearen bypass berria egitea, 2.500.000 inguruko inbertsioa izango dela aurreikusten da. Aspaldi egin dagoen beharko zena eta beste batzuk egin beharko luketena gugoaz egitera. Orain, jarraian, ezoiko hitzartze bat emango dio txanda. Udal kontu hartzaileak aurrekontu hauen inguruko azalpen tekniko juridiko guztiak emango dizkigu. Izan ere, aurrekontu hauek bereziak dira, eta bera da maila teknikoan udal arduradun ekonomiko finantzieroa, eta bere hitza zentzu horretan derrigorraintzat hartu beharrekoa da. Amaitzeko, azpimarratzea gustatuko diletzaidake aurrekontu hauek herri proiektu baten isla direla, herri garapena bermatuko duten kontuak. Arrastetaren bizikalitatea hobetu eta etorkizun jasangarria bermatuko dutenak. Gaurko baiezkoarekin, etorkizuneko arraste eraikitzen ari gara.
Aritz Etxeberria, Arrasteko Ogasun Sailburua, Arrasteko kontu hartzailearen interbentzioa entzungo dugu. Aritz, hemendik? Hemen? Bai, entzutea. Arratsalde on guztioi. Aurrekontu berezi hauen ingurun, nik argibide teknikok emango ditut, inok zalantzan bat gelditzen baldin galdetu mesedez, aldan da argien izeten saiako naiz, eta oso gai teknikoek die, orduan, ulergarriena egiten saiatuko naiz. Aurrekontu hauetan, besteak beste bi printzipio bete behar die. Finantza oreka, aurrekontuen sarreran zenbatekoa, gastuen zenbatekoa estaltzeko adina izan behar da. Printzipio hau betetze aldera, adibidez, Arrasateko udalak 2008ko aurrekontua onartu zuenean 3.152.688 euroko mailegu bat eskatzie aurre ikusten zuen. 2008an 3.750.000 euroko mailegu bat eskatzie aurre ikusten zuen. Dakizuen moduan, naiz eta gero ez eskatu. Honekin, garbi geratzea nahi da, naiz eta aurrekontuan mailegu bat aurreikusi, udalak bere baliabide propioekin edo diru laguntzekin finantziatzen baitu gastuak, ez duela mailegua eskatu beharrik. Orokortasuna. Aurrekontuetan likidatu beharreko edo aintzat hartu beharreko eskubide eta bete behar guztiak agertu behar dira. Urren ez urren, inolako salbuespenik gabe. Aurreikusi gabeko eraiketak aurrekontuaren baterazpidearen barruan erregistratuko dira. Kasuan kasu aplikatu beharreko arauei lotuz. Beraz, urtean hitzeko inbertsioen kasuan, aurrekontuan, gastu guztia aurreikusi daiteke ekitaldi batean, eta gero urtero txertatzen joan, edo urtean hitzeko gastu bidez, konpromiso kreditua erabiliz, inbertsioa gauzatuko den epean, jo dezagun 3 urte, 3 ekitaldetan banatuta aurreikusi. Bi teknika hauek aurrera eramateko, araudiak muga eta baldintza batzuk jartzen ditu, eta noski errespetatu egin behar dira. Zehaztasun gehiagorik nahi zenezkeo, esplikatuko. Baina argi geratu behar da, inbertsioa aurrekontuan islatzeko bi teknika direla. Mailegua. Arrasateko udalak bere baliabide propio nahikorik ez badu eta diru laguntza bitartez nahiko finantziazio ez badu lortzen, mailegua eskatu beharko du. Normala da, inork ez nahi izatea. Baina batzuetan ez da egoten beste aukerarik. Behin mailegua eskatzen hasita, mailegua izan dezaken interesak gutxitzeko, komenigarria da, noski, ahalik eta mailegu txikiena eskatzea. Baina era berean, kontuan izanik araudiaren arabera, behin bakarrik eskatu behar dela mailegua, nahikoa izan behar du inbertsioaren gastuari aurre egiteko. Mailegua eskatzeko honako teknika erabiltzea aurre ikusten da. Zenbatekoa. Mailegua lizitaziora ateratzean, udalak gehienez ere eskatuko duen zenbatekoa aurreikusiko du. Jo dezagun, esan den gisa, 37.500.000 euro direla. Hau eskatuko duen kredituaren gehienezko zenbatekoa izango da. Horrek ez du izan nahi,
guztia eskatuko denik. Interesak, proposamenik hoberena egiten duenari adjudikatu zaio. Izan daiteke, edo jo dezagun 100 izatea, Euriborra gehi bat ikusiko da. Epeak, kontratu honek 2 epealdi edo fase izango ditu. Lehenengo fasea, 3 urtekoa. Iturripek berri egikaritzean iraungo duena. Aldi hau, karentziazkoa izango da. Hotz, ez da mailegurik amortizatuko. Aldi honetan, udalak bere baliabide propio eta jasoko dituen diru laguntza bidez aurre egin ezin dion gastuaren zenbatekoa eskatuko dio mailegu emaileari. Alegia, normalaen bezala, udala saiatuko da bere aurrezkiekin eta jasoko dituen diru laguntzekin aurre egiten gastuari. Baina behar duen heinean, mailegu emaileari eskatzen joango da, behar duen kopurua. Eta soilik eskatzen duen zenbatekoaren interesak ordainduko ditu. Ez gehienezko zenbatekoarenak, baizik eta eskatu duen kopuru horrenak. Kontuan izan, erabili gabeko kapitalaren zatiari dagokionez, ez dela aplikatuko ez eskuragarritasun komisiorik, eta ez dela zigorrik ordainduko. Bigarren fasea, 20 urtekoa, behin udalak, Iturripe berriren egikaritza burutzean, lehenengo fasea itxiko du, behar izan duen zenbatekoarekin. Jo dezagun, 30 milioi direla. Beste gastu guztiari aurre egin diolako aurrezkiekin edo jaso duen beste finantziazioekin. Orduan, mailegua amortizatzen hasiko da, noski interesekin. 20 urte baino lehenago ordaintzen badu, ez du kitatze edo aldez aurretik amortizatze gasturik jasango. Horrela xehatzen duelako araudiak. Kontuan izan, aipatu duan teknika hau, dela udal gehienak erabiltzen dutena. Adibidez, Gipuzkoan, Donostiako udalak, Loiolako kuartelen eragiketa egiteko erabili du. Andoaingo udalak, polikiloldegia egiteko. Astigarrako udalak, polikiloldegia egiteko. Behin honaino iritsita, 2006ko aurrekontuaren txostenean saiatu naiz ahalik eta argien islatzen Arrasateko udalak datozen urteetan izango duen eszenarioa. Garbi utzi nahi nuke, udaleko kontu hartzaile zailaren ardurauna izanik, aukerarik ikusi ezkero udalak aurrera eman nahi dituen proiektu guztien gastuari aurre egin eta Arrasateko udala gutxiago zorpetzeko edo onuragarria izateko, horren alde egingo dudala beti. Eta aurkako proposamen edo planteamentuek nire funtzioen eta araudiak ahalbidetzen dian enean kontu hartzailearen aurkako txostena edo abisua izango dutela. Hala informatzen dut nire ulermen zintzo eta leialaren arabera. Zuzenbidean oinarritutako irizpide hobeago baten mende jarrita. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Aritz. Interbentzioik, Ander Garai. Bai, arratsaldeon berriro bedanoi. Bueno, gero grako itxiko dut esan mina hona, burura torre jatena, udal pleno hontan lehenengo aldiz ikusi dugu teknikari baten erabilera politikoa itxia. Ander, lehenik eta behin. Argi geratu eixela. Ez dut nahi inolako erreferentziarik udal langileari. Kontu hartzaileak eskubide guztia dauka parte hartzeko plenuen. Geixo esango dut, gaur onartuko diren, ero ez diren aurrekontuak oso garrantzitsuak dira herri honendako. Orduan, mesedez eskatze dut eta moztu egingo dut erreferentziarik ez egiteko teknikoari. Esan dozuna oso larria da.
oso larria da. Eta atzera espadozu egiten, esan dozun esaldian, kontuan hartukot neurriak hartu edo ez. Esan, Ibon. Rezeso bat eskatzen dut, gai hau gure artean taldiak hitz egiteko, ze usteot lotzagarrixa izaten ari dela, gertatzen ari dana momentu honetan. Orduan eskatzen dut, rezeso bat, guk talde osoak hitz egiteko, zuk indozuzen mehatxoen aurrean gure erantzuna izen bidan erabakitzeko. Ez da rezesorik onartuko. Jarraitu, Ander. Ez dut erreferentziarik inori, esan dut esaldi bat eta refrendatzen az esaldi izan. Hori esan da, 2026ko aurrekontuen proposamena da udal gobernua gaurkoan eztabaidatu eta onartzera udalbatza honetara ekarri dauena. Legealdiko 3. azken aurrekoak. Esplikau dut hasieratik proiektuai, ez dotzagula inungo arazorik ikusten proiektuei. EAJ proiektuen alde dauela. Baina ez ejekutatzeko moduekin, eta refrendatzen az, berriz. Zetatozen 20 urteak hipotekauko ditu, eta refrendatzen az, berriz. A2 iturripeko proiektu egin behar dela, A2 proiektu hori mai gaineratu guk ingauelako, prozesu parte hartzailea martxan guk jarri gauelako, herri proiektua salako guk ikusi gauelako, eta udal barruan adostu nahi esan gauelako guk. Guk, bai, beste batzuk, esesku eman zinuten barne prozesu horretan, hau, herri proiektua izeteko. Orduan, bai, eta esesku eman zinuten ez, herritarri eman jakien hitza, eta herritarrekin zaubien prozesu parte hartzaile bat. Eta prozesu parte hartzaile horretan, egon ginen alderdi guztiak herritarrek deituak. Eta bertan, eskatu zen, refrendatzeko prozesu parte hartzaile horretatik irtengo zana, ea alderdi politikoek bere egingo zuten ero ez. Guk argi esan gauen, baietz, zuek esan zinuten, ezin zinetela horretala konprometitu. Zuen proiektua zaukotzuelako. Orduan, bai, aposto dugu hasieratik zuek ez posten gara, oin, onartu dozuela proiektu hori eta zuena egin dozuela alkatearen memorian, goraipatu itzen da, prozesu parte hartzaile hori 2008an oztopatu zenuten prozesu parte hartzaile hori. Eta ezperetak bebai gaur goraipatu dau prozesu parte hartzaile hori. Hortik irten zalako iturriperen obra. Orduan. Bai, gu A2 iturriperen proposamenekin. Eta iturripez gain, AJB A2 daula merced erosin bihar dela. Bueno, A2 dau eskatu gauelako aurrekontu guztietan. Guztietan. Soberakinaren banaketa guztietan. Guztietan. Eta behin baino gehiagotan, gizarte ongizateko batzordean maitanek. A2 urkontagailuen aldaketakin jarraitu bidala. Gu hasi ginen proiektu horrekin. A2 Gorostizak auzoko igogailu sistema inbidala. A2 gaur onartzen dien aurrekontuetan ez dugu dirua sartzen horretarako, hori bebai esan behar da. Gaur hemen onartzen danean, €2 bat. Orduan, ez da gaur onartuko, baina A2 A2 gu mai gainean jarri gauelako eta bizilagunen esfortzuagatik azkenian udal gobernuak berin dauelako, zezuen hasierako esan zinuten izan zen, ezala egingo, eta ez dau zuen udal programan sartuta. A2 udalagoikoko urbanizazioekin hori bebai, tokatzen darako itxia. Guk aurreko urtietan dirua esartzia eskatu dugu gehiago, de hecho aurreko urtean emendakin bat bozkatu zen, EAJaren eta PSren aldeko bozkekin eta EH Bildu eta Podemosen aurkako bozkekin. Esan onartu eta onartze ez horren emaitza izen da ondion gaurkoz proiektua idazten ez diela hasi ze aurreko ostegunean sinatu zen kontratua. A2 Grupo San Juaneko berrurbanizazioarekin, prozesu parte hartzaile bat inzan gure legealdian eta hortik dator proiektu hau itxia. Baina bebai, gaza A2 eta bebai aurrera eraman biko ziren Musakolako kiroldegia, Amaiantzokiko berrurbanizazioa, Gudarien plazako berrurbanizazioa, autobus estazio berrixa itxia, Takoloko iruko proiektuak, Azoka berritzea, horrekin bebai gaz eta hemen ez daukie refrendarik. Eta ez daukie refrendarik udal gobernu honen gobernu planian
jarritxa dazenean. Ze jarritxa daz horrek egingo ziela 2026 urtean eta ez die egingo. Orduan, esaten dauenean Ezpeleta jaunak ez, baina hemen guk hitza eman gauen eta hitza beteko dugu. Ez, jauna. Ez dozu ebeteko, ze Musako Laberriko kiroldegia hitza eman zinuten 26an proiektua egingo zala eta ez da egingo. Eta hitza eman zinuten Amaia Antzokia proiektua egingo zala eta obrak 26an hasiko ziela eta ez dia hasiko, ze mai gainean geratuko da prozesua hausnarketa baterako. Gudarien plazako berrurbanizazioaren proiektua egon biko zan jain da eta obrak hasibiko zin 2026an eta ez die egingo ze ez dago ezer jasota. Autobus estazio berriaren proiektua itxia gaurre ikusita zauen gobernuko planian itxia 2026an eta ez da ingo. Takologo iruko fasiak bat proiektu egingo da, zauenean aurre ikusita horren obra itxiaia. Obra ez da ingo, proiektua ematen dago egingo dala. Beste fasia ezer. Eta soka berritzia ez dago ezer sartuta. Eta taz arriskuan. Eta taz arriskuan gestiorako kapasitate falta izugarria daukotzuelako. Eta arriskuan daz, proiektu guztiak beharrezkoak daukielako existentzia bat plan ekonomiko-finantziero batena, ez dauena. Eta arriskuan daz, jakin da oindala 2 urte eta erdi proiektu guzti hauek inbiar ziela, ze oindala 2 urte eta erdi gobernu programan aurkeztu zinuten, eta suposatzen da proiektu guzti hauek egitekoak ziela. Eta ez da ezer hori gertatu 2 urte terdi hauetan, improvisazio ibilizadetelako. Denbora, danian. Ezarete ezerreri etzarete aurreratu. Momentu baten bez. Ez daulako planifikaziorik. Ez noiz eta ez zela inbizien gauzak. Gobernu plana aurkeztu zinutenean, ez den zinuten, ez hemen agertzen da, zer, noiz, nork eta nola egingo dan. Bueno, emaitzak daukogu 2 urte terdi gero. Esan dut, Musakolako kiroldegiaren proiektua, Amaia Antzokiko berrikuntza, Gudarien plazako obrak, autobus estazioko proiektua, azoka berritzia, guzti horrek zuen gobernu planian, zuek onartu zinuten gobernu planian sartuta zauen, eta ez dau ezer. Gainera, oin autobus geltokiarena, atzeratuko dugu 2030-era. Hor dauz emaitzak, eta hor dauz emaitzak, indozuen proposamen honen, emaitza honen, erantzunkizuna da. Ezarete gobernu proaktibo bat, gobernu reaktibo bat zarete, ezarete arazuei aurreratzen, eta ez dozu erantzunak planifikatzen. Itxoitzen dozu amaiera arte. Eta orduan, ja, amildegira heltzen garenian, orduan reakzionatzen dozu. Berandu eta txarto, eta emaitza gaur hemen onartuko dana. Eta hori da, gaur ekarri dozuena bozkatzera. Behin amildegira gerturatu garela, inakzinua gaitxik, pa salir de esta, 37,5 milioi euroko mailegu bat. Eta gu gorren aurrean esaten dugu argi eta garbi, ezetz. EAJak esaten dau mailegu horri ezetz. Ze badau beste aukera bat. Ze legeak galbidetzen dau beste aukera bat. Ez dauena, Arrasate datozen 20 urtietan hipotekatuko. Ze mai gainean jarri bidiez datuak, eta datu hauek txostenetan dauz eta danok daukogu. Zuen proposamenakin Arrasatea rekordaindu bidaue 9,5 milioi euro interesetan. Guztira 47 milioi euro. Inoiz udalonek ez dau euki horrelako mailegurik. Inoiz bere historian. Eta proiektu potentiak indiez, Uarkapeko pilota lekua Iturripe 1991 urtean Mojatekiko instalakuntzak kulturate, kulturola, Juan Arzamendi, urbanizazioak. Ba, inoiz ez da euki horrelako sorpetzerik. Baina eske gehiago esango zut, sarrera arruntekin konparatzen badugu, ze obviamente azkenengo 20 urtietan ekonomia evoluzionatzen doi eta kantidadiak aldatzen doiez. 1995 urtean eukizaun 186ko sorpetzea sarrera arruntekin konparatuta. Oingoan 188 eukiko dau. Beste urte baten bez, azkenengo 30 urtietan, baten bez ez dau euki. Baina eske ez dau euki ni de lejos. Ez dau euki 160tik gora, ez dau euki 151tik gora, eta azkenengo urtietan 114, 110,
0. Orduan, inoiz ez da eduki situazioa udaletxe honek. Eta indie gauzak zerrazaten, indie gauzak azkenengo urtietan. Eta esaten dut hipoteka huitzen dela 20 urte, ze horrela da. Zu mailegu bat eskatzen duzunean, buelta onbida, eta hau ez da ni asmatu duten datuak. Diez, txostenian, gaur onartzeko erabiltzen dan txostenian, eta zen datuak. 2.300.000 euro buelta ubiko diez, mailegua eskatu eta interesak bueltatzeko urtez urte, media bada, batutan 2.500.000 da, beste batutan 2.100.000, media bat ateratzeko 2.300.000 euro. Kontutan eukibida inbertsiora bideratzeko, aurrezki gordina, gutxi gora bera bideratu dekena dela, 3.663.000. Datu hauek daz, txosten teknikoan, hortik aterata dauz, Horrek esan nahi da urtero, 2.300.000 erabili bada mailegua bueltatzeko, geratuko jakula 1.363.000 euro. Eta, klaro, ez dakigu zenbatekua izango dan iturriperen mantentze gastuak. Ze ez dakigu, ze iritsi gara ona, aurrera inbiar dugu proiektu batekin, danok ados egon geiken proiektu batekin, baina itxuan, ze ez dakigu, ze kosteuki bidauen. Ez dakigu. Ez da esmai gainean datu horiek. Musakolarako 1.000.000 euro tigoera bideratzen da urtero, aurrekontuetan daz. Kalkulo biko daiturri bekerako zenbat? Pertsonal gastuetan, mantenuan, argindarran, gazian. Orduan, gaur egun 30.000 euro, hori be aurrekontuetan dagoen datu bada. Orduan, 1.300.000 euro horrei kendu inbijako, mantenu gastu hori, gaur egun existitzen estan mantenu gastu hori. Orduan, zenba geratuko jaku 800, 700, 900.000 euro urtero bideratzeko inbertsinuetara. Hori da hipotekatzia urrengo 20 urteak. Hori da urrengo 5 legealdiak hipotekatuta iztia. 2023 urtean udal gobernuak hipotekatuko dau, 2023an onartutako udal gobernuak, 2023an boskatutako udal gobernu honek hipotekatuko dau, 2027an, 31an, 35an, 39an eta 43an irtengo dien udal gobernuak. Erabaki hau hartuko dau, kondizionauko dau 5 udal gobernuri. Kondizionauko dau 5 legealdi, kondizionauko dau boskatzera juten danean, eta norbait aurkezten danean hemen alkate izateko, erosinegotzi izateko, bere lana kondizionatu izango da gaur hemen onartzen danarekin. Ze mailegua ondo bidian bueltuko da 2048 urtean. Gure proposamenaren helburu argisa zan eta zan bajatzia eskatutako hipotekaren kantidadia. Gu 14 emendakin ingin hasieran. Uste gauna beharrezkoak ziela. Baina ikusitaz ze situazio limitetara iritsi zan, azkenengo proposamen batin gauen. Egingarria zana. Zuhurtzia bierzala, bai. Kontrola bierzala, bai. Ezko lan eruten diez kontuak. Holan erun diez, gutxienez, udaletxe hontan, 2015 eta 2023 legealdi bitartian, ni zenaz, ojasuneko zinegotzi, eta esan aldot, holan eraman diezela. Baina, egingarria. Eta ez da buena hipotekatzen datozen 20 urtiak. Guk ondien ez dugu gure boska zeinan esan inun. Esan dugun bakarra da, hori, gaur hemen 37,5 milioi eurotako mailegu bat espada onartzen guk alde boskatuko gauela. Eta bestela aurka, ez dugu esan zein izango dan gure boska ikusita hemen gaur ez dara modifikau kantidade hori, obviamente aurka boskatuko dugu. Aurka boskatuko dugu modu traketxei, gestiorako kapasitate falta izugarrixari, horrei boskatuko dotzagu kontran. Guk ez dugu egi erdiak esaten, egi osuak esaten ditugu, beti. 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 Eta alegintzen gara koherentzia mantentzen, beti. Beti. Ze koherentzia udal pleno hontan askotan ez da mantendu, eta hori bai ekarri nahi dut, ze, klaro, gaur hemen eztabaidatzen gabizen
Aurrekontu proposamenak, ni egon azpizkat ikusten aurreko urtietan zer esan dan, pleno hontan, 2023koak ekarriko ditut, Hemen da. Ez dien nire hitzake, buinen hitzak diez. Gure badozue, aktan zuzenian ikusi zeikie bideoakta dalako. 2022ko abendua esan. Eta guk aurkeztutako udal aurrekontuei, 39 milioi euro pasatxoko udal aurrekontuei, esaten zauen hau. Gobernuaren aurrekontu proposamenek gobernuko alderdien norabide politikoa definitzen dute. Eta letra hundiz esan dezaket, Podemos Arrasatek ez duela bat egiten proiektu honekin. Ez duzuena esan da, gizarte zerbitzuetan dagoen aurrekontua zen 16% bakarrik dela. Eta ez bakarrik gizarte zerbitzuak. Gizarte zerbitzuak, gehi enplegua, gehi berdintasuna, gehi hezkuntza. Berdintasuna aurrekontu osoaren 0,78 da, ez da heltzen 1%. Hirigintza hozma eta segurtasun batzordeak dauzkaten aurrekontuak batzen ditugu. Aurrekontu osoaren 1,53 ateratzen da. Baina berriz, berdintasuna gizarte zerbitzuak enplegua eta hezkuntza batzen baditugu, ez da 1% iristen. Hirigintza eta hozmara, 17.000 euro bideratzen dituzue. Aldiz, berdintasun hezkuntza gizarte zerbitzuetara eta enplegura 6 milioi euro. Bikoitza. Eta besterik gabe, hau guztiagatik aurka bozkatuko dut. Hau da, Ebak esan zauena. Gaur onartzen ditugun aurrekontuak indote, azterketa txiki bat, ikusteko gero koherentziak. Segurtasuna hozma eta hirigintzara bideratzen dago 1,74. 74, zuk bozkatu zinun aurka 51 soielako 74. Berdintasun enplegu hezkuntza eta ongizatera bideratzen dago 7,75. Zuk bozkatu zinun aurka 1,15 bideratzen zauelako. Gaur onartuko dana erdia. Orduan, koherentzia ulertzen dut aurka bozkatuko dozula gaur, bai? Ze, klaro, zuk zeitzartzia da bolan, gure bozu ikusi zeiki hori da esaten dana. Ez da, hau beste ezerren hitz egiten. Eta pleno berdinean, gaur alkatia danak, oposizioko bozera maile moduan, aurpegiratu zuzkun, asko gustau jakola ze ondo deskribatu duzuen EAJaren eredua. Argi dau noni puntzen dituzuen arrautzak. Gure ustez aurrekontuak izan behar die gizarteari eta herritarren beharra erantzuten dienak, eta oso argi gelditu da arrautzak ipintzen dozuela hirigintzan. Hirigintzan eta obra eta zerbitzuetan. Eta gure eredua ez da hau, ondela 3 urteko pleno baten. Guk hori indot segurtasunak endudotzat eta kalkuluak atera ditut, hozma eta hirigintzara 1,44,7 EAJak. Hozma eta hirigintzara 1,70,37. Oposizioan zauen pertsona berdinak idatzen dauen gobernu honenak diez, Hau esan zauen pertsona berdinarenek orduan. Bueno, koherentziagatik EH Bilduk aurka bozkatu biko zauen aurrekontu hauei, ulertzen dut. Ze, klaro, hemen asko esaten da, baina gero, dauen orduan. Asko gogoratuko gara, gaur hemen onartzen dien aurrekontuekin. Asko. Eta asko gogoratuko gara, gaur hemen aurrekontu hauei baiezkoa ematen dotzuenekin. Porque eramango duzkuzue, situazio batetara, 20 urteko hipoteka batera. Guk ez ezkoa bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Eba Uin. Bai, kaixo. Bueno, azteko, Josebak oso ondo azaldu duen bezala, erronka handiak dauzkagu aurrean, eta horretarako ekartzen ditugu aurrekontu hauek. Teknikoen erabilera politikoari buruz zuek prentzan atera zarete, teknikoen lana zalantzan jartzen. Eta horregatik eman dira hemen azalpen teknikoak. Hemerotekari referentzia eginez. Orain dela 2 urte, bi legealdi 8 urte, Maria Ubarretxenak alkate ohiak hau esan zuen osoko bilkura honetan. Guretzako kiroldegiaren proiektua hurrengo legealdiko proiektu izarra izango da. Aurreko legealdiari referentzia eginez. Legealdi honetan kulturera eta Juan Arzamendi izan diren bezala. Gezurra, ezta. 2019ko otsailaren 28an, orain dela 4 urte.
prentzaurreko baten. Kiroldegia luminozia dauka, bota egin behar da. Guri iruditzen zaigu etxeko lanak garaiz egin behar direla. 45 urte ditu eta Gipuzkoako sarrena da. 2023ko martxoaren 4an, hauteskundeetan. Gure konpromisoa kirolarekin irmoa da. Kiroldegi berria EAJak egingo ditu edo ez dira egingo. Ander, zuen konpromisoa irmoa bada, orain aukera daukazue aurrekontu hauek babesten. Egi erdia, egi osoa, koherentzia. Ulertzen dut EAJ alde bozkatuko dauela, ez? Aritzmurua. Atxaldeon berriz. Bueno, nosotros no vamos a entrar en estas polémicas. Sin más, nosotros queríamos comentar y decir que son unos presupuestos muy potentes. Hemos entregado una serie, nosotros personalmente hemos entregado una serie de propuestas, se han mejorado con la que entendemos que se mejoran estos presupuestos. Estamos de acuerdo con las inversiones que se van a hacer de la partida del sobrante, es decir, el bypass no nos vamos a repetir, no voy a empezar aquí a repetir todo, ya sabemos todos cuáles son, el bypass, ese tipo de cositas, el ascensor de Gorostiza, estamos de acuerdo también con el proyecto de la Merced. Estamos de acuerdo porque creemos, además, que tenemos una serie de necesidades en Arrasate de vivienda muy importantes y todo lo que podamos facilitar o hacer por eso, nosotros estaremos siempre de acuerdo. Y en la parte de inversiones de todo este presupuesto, la apoyamos también, vemos que estamos... Es un proyecto bastante interesante, muy interesante, diría. Y no vamos a entrar en polémicas ni guerras estériles, sin más. Nosotros votaremos a favor, sin más. Se han aceptado nuestras propuestas, como por ejemplo, pues bueno, sin más. Es igual. Bai. Ados, bozkatzera pasatuko gara. Ander Garai. Gu ez gara prentxan atera teknikariaren lana dudan jarriz, ez eta irakurri zeike prentxa osua ez daududan momentu baten bez. Guk gure proposamena mai gaineratu dugu, gure proposamenaren alde indogu eta gure proposamena defendatu dugu. Egingarria dana, por cierto. Eta hemerotek hartzen badugu, zuek bai irten zarete gobernu moduan esaten lehengo, etzala egingarria. Gero, egingarria zala, baina zaila, eta gero teknikoki egokia hau azala hau egite orduan. Guk ez dugu dudan jarri, inor, guk defendatu dugu, gure postura prentsa agerraldietan, guztietan. Zuek erantzun dozue prentsa agerraldi guzti hoiei, eta zuek gure proposamena hasieran dudan jarri zinuten, gero ja ez, baina, bueno, ez dugu hori bat. Bigarrena, azaldu dut segaitzik ez dugun bozkatuko alde. Ez gazelako alde proiektu hauekin, klaro gazela alde. Klaro gazela alde, gu proiektuak ez ditzuko dudan jartzen, baina ez dugu hipotekatu behar datorren 20 urteak. Daz, egiteko moduak. Eta zuen moduak diez, traketxak eta arriskutsuak. Eta jarri bidau, Arrasate, amildegiaren aurrian eta arriskuan. Eta guk ez dugu Arrasate eta Arrasaterrak arriskuan jarriko. Proiektuak bai, baina ez edozein modutara. Daz, bi modu itxeko, zuena eta gu proposatu gauena. Orduan, ez dugu zuen proposamenaren alde ingo, azaldu dotelako, arriskuan jartzen dozuela Arrasate. Eta gero esaten koherentziana esan dotzutena, eske zu, kejatzen zinen, 0,78 bideratzen zela berdintasunera, eta horregaitzik ezin dula bozkatuko zan 1,2 kalkuluak atera ditzu dela, garai hortan, oinguan bideratzen da 0,78 zuk zuzentzen dozun departamentura. Orduan, horregaitzik esan dut, ulertzen dutela, zure argumentazio dana izen zan, portzentajietan. Honetara bideratzen dalako portzentaje gehiago, honetara gutxi hau, eta honetara gutxi hau, horregaitzik bozkatzen duzu kontran. Nik nire argumentazioa esan dut, eta argumentazioa esan dut, proiektuaekin EAJ ados dau, proiektu asko EAJ zezalako lantzen, ez dauena ados da, egiteko moduekin. Horregaitzik, ez dugunez arriskuan jarriko Arrasate, aurka bozkatuko dugu. Ados, bozkatzera pasatuko gara.
2026ko aurrekontu orokorraren hasierako onespen proposamenaren alde, proposamenaren aurka, 13 baiezko eta 7 ezezko. Bueno, nik baigurot gauzatxo bat esatia, badaz bi eredu, baina bi ereduen artean ezberdintasun badau. Nahi baldin baditugu egin, Gorostiza, San Juan, Udala, Erosi, La Merced eta beste gauza batzuk, zuen ereduak ez du balio. Eta hori oso argi esan digute Gipuzkoako Aldundian. Eta gure eredua horretarako aukerakoa da. Ez goia sarrizkura, ze bestela, ez zuten onartuko ogasunean, diputazioan gure eredua. Gure eredua onartzen baldin bada, da, egingarria dalako. Hau esan da, gaurko batzarra onartu diren aurrekontuak medio, eta ezoiko beste esarrez baldin badau behintzat, legealdiko garrantzitsuena izango da. Aurrekontu hauek izango dira, gure legealdiko plana aurrera ateratzeko balioko dutenak. 2 urte daramatzagu 2026an egikarituko dien proiektuak prestatzen. Eskerrik beroenak udal langileei eta nire taldeari bereziki eginiko lanagatik. Ikusiko dira emaitzak, lan onaren ondorio baitira emaitzak. 1000 esker alderdi guztiei aurrekontuak lantzeagatik. Bereziki elkarrekin Arrasateri, EH Bilduri eta alderdi sozialistari. Arrasateren etorkizunean sinisteagatik. Arrasate dagokion lekura eramango dituen aurrekontuei bai bozkatzeagatik. Zoritxarrez alderdi bakarra izan da ezeskoa bozkatu duena. Beste guztiok ados gaude eta sinisten dugu proiektu eta aurrekontu honetan. Izan gaitzezen berriz ere herri honetan aintzindari eta herri proiektua daukagunaren seinale. Eskerrik asko. Laugarren puntua, 2026ko lanpostu zerrenda onartzea. Udaleko funtzionarioen da lan kontratuko langileen baterako negoziazio mailan egindako negoziazio kolektiboko prozesuaren emaitzaren akta eta udaleko zerbitzu teknikoek egindako lanpostuen zerrenda jasotzen duen dokumentua aztertu dira. Legez toki erakundeek beren antolaketan dauden lanpostu guztien zerrenda osatu behar dute. Horiek horrela, pertsonen batzordeak honako hau proposatzen dio osoko bilkurari. 1. Onartzea 2026ko lanpostuen zerrenda. 2. Onartutako agiria Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea aurrekontuen laburpanerarekin batera eta haren ale bat bidaltzea dagokion administrazioa. Entzioak, Ander Garai. Bai, txalde hombrero be. Puntu hontan abstenitu ingo gara, batzorden bebai azaldu nauen. Sortzen diezen postu gehienekin ez daukogu inungo garazorik, batekin ez gazadoz. Uste dugu beste behar batzuk da zela bastante lehena, orduan guztizadoz ez gaz, baina kasu honetan ez gauen ez ikusten arriskuan jarriko danik Arrasatearrak abstenitu ingo gara ez dugu aurka oskatuko. Eskerrik asko. Ados, 2026ko lanpostuen zerrenda onartzearen alde, onartzearen kontra, abstentzioak. 13 baiezko eta 7 abstentzio. Onartua gelditzen da, 2026ko plantilla organikoa onartzea. Toki korporazioari dagokio aurrekontuaren bidez plantilla organikoa onartzea urtero, zeinetan jasotzen diren funtzionarioei lan kontratuko langilei eta behin-behineko langilei erreserbatutako plaza guztiak. Langileen plantilla lanpostuen zerrendan egindako aldaketetara egokitu da. Horiek horrela, pertsonen batzordeak honako proposatzen du. 1. 2026ko urtealdirako plantilla organikoa onartzea. Karrerako funtzionarioei, langile kontratudun finkoei eta aldi baterakoei erreserbatutako lanpostu guztiak hartzen dituena. 2. Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea onartutako agiri hori. Eta ale bana bidaltzea Eusko Jaurlaritzara eta Gipuzkoako Foru Aldundira. Interbentziorik, Ander Garai. Aurrekontuen azkenengo dokumentua da onartzeko, guk oin arte azkenengo 3 urteetan gauen moduan aurka bozkatuko dugu.
Ez gaz, lanpostu batzuekin bapeadoz, batekin bereziki badakitzue, eta orain dela 3 urtetik berdina komentau dugu, beste eredu badaukogu, eta aurka bozkatzen dugu. Eskerrik asko. Ados, 2026ko plantilla organikoa onartzearen alde, onartzearen kontra, 13 baiezko eta 7 ezezko. onartua gelditzen da. 6. Bake epailea eta ordezkoa izendatzeko proposamena. Legez ezarritakoaren arabera, udalbatzarrari dagokio udalerri honetako bake epailea eta bere ordezkoa aukeratzea. Pertsonen batzordeak 2025ko irailaren 29an bake epailea eta haren ordezkoa hautatzeko deialdia eta oinarriak onartzeko proposamena egin zuen. Horiek Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratu ziren. Halaber, deialdi horren iragarkia argitaratu zen udal taulan, udalaren web orrian eta hainbat aldiz herriko hainbat hedabideetan. Hautagaiak aurkezteko emandako epean ez da inongo eskabiderik jaso. Horiek horrela, honako hau proposatzen zaio udalbatzarrari. Lehenena, bake epailea eta ordezkoa izendatzeko proposamenik ez egitea eta Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiari eskatzea deialdia egin dezala. Ados, interbentziorik, aho batez. 7. Arrasateko erabilera publiko duen eremuetan ostalaitzako eta merkataritzako elementuakin egin daitekeen kale okupazio araitzen duen ordenantzaren hasierako proposamena ematea. 2023ko abenduaren 15ean alkateak erabaki zuen legeak ezarritako kontsulta publikoa egitea. Horretarako udalaren web orrian espazio bat ahalbidetu zen eta emandako epean 9 ekarpen jaso ziren. Ondoren, herritar eta eragilei egindako aurkezpen prozesu eta gero 10 idatzi jaso dira. Azkenik, udalaren zerbitzu teknikoek idatzi dute udal ordenantzaren zirriborroa. Horiek horrela, hirigintza transizio ekologiko eta mugikortasun batzordeak honako hau proposatzen du. 1. Onartzea hasiera baten udal ordenantza, arsteko erabilera publiko duen eremuetan ostalaritzako eta merkataritzako elementuekin egin daitekeen kale okupazioa arautzen duena. 2. Jendaurrean erakustea ordenantza, 30 egunean. Iragarkia Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzen den egunetik hasita interesdunek bidezko jotzen dituzten alegazioak eta iradokizunak egin ditzaten. Jendaurreko erakustaldian erreklamaziorik edo iradokizunik aurkeztu ezean, behin-betiko onartutzat joko da ordenantza udalbatzarrak akordiorik hartzeko premiarik gabe. Interbentziorik, Garasitxe Berria. Bai, atzaldeon. Arrasateko erabilera publiko duen eremuetan ostalaritzako eta merkataritzako elementuekin egin daitekeen kale okupazioa arautzen duen ordenantza edo laburtzeko terrazen ordenantza, izena luze xamarra dauka. Komentatzea gure nuke pixkat oinarte ze lanketa indan eta ordenantzan idazketan kontuan hartu dien kontu batzuk. Ordenantza hau idazteko, anak irakurri dauen zatizan aipatzen den bezala, 2024an konsulta publikoa jarri zen martxan, hainbat ekarpen jaso zien orduan, eta 2025an zehar landu zen ordenantza beraren testua. 2025ko urrian batzordetik pasata bilerak egin zien herritarrekin, eta bertan gerturatu ziren informazioa jaso gura hauienak eta euren ekarpenak momentuan inzituzten hainbat herritar. Eta denpora guzti hortan, webegunean eskegita egon zen hasierako proposamenerako testua. Jaso dien ekarpen guztiekin egin da lanketa eta hasierako zirriborrozan horri hainbat aldaketa sartu jako, kontuan hartu dielako ekarpen batzuk, eta beste batzuk ez da eguk ikusi ekartzea, eta hona dakargu batzordetik diktaminatuta. Idazketa hontan kontuan eukidie hainbat aldagai. Alde batetik, azkenengo urtetan oitxurak aldatuz joan diela, eta aisialdi modura herriko kale eta plazetako terraza eta elkargunetan biltzeko ohitura areagotu dela. Horrez gain, merkatari eta ostalariek kaletatizko arreta eta zerbitzu eguneratu emoteko asmoakin euren zerbitzuak ikustarazi edo kaleratzeko daukien eskaerabe kontuan eukida. Eta hori dana uztartzean nahi izan da, oinezkoekin kale eta espazioen erabilerako
daukaten eskubide hori bermatu guran. Udalari dagokixo herritarren atzeden eta bizikalitatea zaintzea be. Eta hortan, guzti hori uztartzen saiatu gara gaur hona dakargun testu hortan, baitxabe kontuan eukitza, espazio eta ibilbideak irisgarri eta egokiak izan behar diela herritarrentzako. Gaur egun badakizue udalak ez daukala arau indarra daukan inolako testurik eta ematen diela baimenak, irizpide batzuk jarraituta eta ohituraz, baina ez dauka arau indarrik aplikatzen dugun honek eta horregatik jaso nahi izan da testu baten. Ze irizpide, oinarrizko baliukide kontutan testua bidazteko. Batetik, herritar, ostalari eta merkatarisek garbi eukitzia zeintzu dien bakoitzan eskubide eta bete beharrak. Lehentasuna eman jako be, erabilera komun orokorrari, hau da, herritarrok orokorrean, espazioak erabiltzeko daukagun eskubide horri, eta joan etorrietan arreta berezia jarri da, esan moruan, sarbideetan mugak ikidin, eta erraz eta modu seguru baten espazio horreik erabilia izateko irisgarritasun irizpidea kontuan hartuta. Zerbitzu publikoen funtzionamentua bermatzea be kontuan euki da, eta gero udalake, beste batzupe bai, baina udalake batziko dituen lizentziatan argi eta garbi jasotzia bai herritar, bai eostalari, merkatari eta danadalako erabiltzaileek argi eta garbi euki deixien ematen dien baimen hortan zer jasotzen da. Edo zeinek daki, merkataritza eremu batek edo taberna batek daukan baimena zertan datzan. Ze baldintza bete behar dituen, kasu bat, terraza batek edo merkatari esparru baten kanpoan jartzen dituen, ikusgai bere produktua saltzeko ikusgai jartzen dituenean, ze baldintza bete behar dituen merkatari horrek. Eta, ordenantza hau idazteko bai aipatu beste herri batzutatik elikatu da ordenantza hau, gara gutxixenetakoa, arrasate da herri gutxixenetakoa ordenantza hau ez daukana, eta uki ditugu eredu beste herri batzutako ordenantzak, baina bai egin da saraiak berezi bat, testu ulerterraz bat osatzerako orduan. Dozeinek testua hartu eta irakurtzeko. Hola saiatu gara be, indien aurkezpenetan testu hori modu ulerterraz baten lantzerako orduan eskertu gura neuke sailaz, benetan lanketa berezi bat egin dau ordenantza idazterako orduan. Normalean ordenantzak farragoso xamarrak izaten die eta ulertzen dugu ona dakargun testua ulerterza dela. Espero dut hasierako onarpena da eta aldeko jarrera batekin egongo garela danok. Eskerrik asko. Ander Garai. Bai, Arratsaldeon. Bai, aldeko jarrera batekin egongo gara. Karasil zure lasaitasunerako. Alde bozkatuko dugu hasierako onespen oneri. Oina alegazio aldizea egongo da, eta eskatzen dugun bakarra da, alegazioak aurkezten da bien herritar guztiei aukera ematia batzordera jun eta saltzeko alegazio horrek. Beste ordenantza batzutan, garbiketa ordenantza adibidez, egin zan moduan. Eta aipamen moduan, gure garaian, gai berdinaren gainean prozesu parte hartzaile bat izan herritarrekin, eta ostalari eta merkatariak egoteko diseinatu zan baitza, eta inguan faltan bota dugu diseinu hortan ostalari eta merkatariei bere tokisa ematia. Baina, esan duten moduan alde bozkatuko dugu, hasierako onespen oneri, eta ikusiko dugu alegazio epian etortzen dien alegazioak ero ez, eta ze erantzun ematen da, berriro bezaten dute, gure eskaera da, alegazio guzti horiek irigintzako batzordean azaldu eta talde guztiok entzuteko aukera eukitzia. Eskerrik asko. Gazi Etxeberria. Ez da nire lasaitasunerako, Ander, herritarren onurerako da beti gauzak hau batez onartu alizatia. Ez da bere iztutako prozesurik egin saioak egin die irekiak edo zeinentzat, eta saioetara ostalariak, merkatariak eta herritar, arruntak ez dakit esan, baina herritarrak etorri die. Beste barik. Zeo zer esan gure zu, Ander?
bozkatzera pasatzen gara. Arrasateko erabilera publiko duen eremuetan ostalaritzako eta merkataritzako elementuekin egin daitekeen kale okupazioa arautzen duen ordenantzaren hasierako onarpena ematearen alde? Aho batez. 8. puntua, 2026ko ekitaldirako tarifak finkatzea, biteri eta laubideko aparkaleko gunea ustiatzeko administrazio emakidari dagokiona. Hirigintza transizio ekologiko eta mugikotasun batzordeak honako proposatzen du. Bat, ustiatze tarifak onartzea biteriko eta laubideko aparkalekuetan, zeintzuk indarrean egongo diren 2026ko ekitaldian, ulertuta tarifak direla gehieneko presioak aldi horretan aplikatzekoak. Bi, tarifak jakinaraztea kontratuaren esleipendunari, APK 76 aparkalekuak SL URI. Interbentziorik? Aho batez. 9, alkatearen ebazpenen berri ematea. Berri ematea danez, 10, Gipuzkoako Foru Aldundiaren aurrekontuei EH Bilduk jarri dien osoko zuzenketaren aurka bozkatzeko mozioa. EAJ, PNV, udal taldeak aurkeztutakoa. Ander Garai. Bueno, erretiratu itzen dugu mozinua, beraz ez landu ez bozkatuko. Eskerrik asko. Galdezkaerak. Andoni Arratibel. Bai, ez aldeon. Aprobetxau da abenduko urteko azken plenu dala. Neguko gaixen egitarabon barruan ekintza zabalez osatutako kartela egitaragua injou. Hauxe, lehenengo eta gain udaletxeko langileen eskerri zen da. Eta, bebai, arrasateko eragileen babesakin eta Santamas komisioakin. Hauxe da erregintza, hauxe da guk babesten dugun modelua. Eta inolako erasobako jaixak gure dugun eta espero dugun honetan, ondo pasau, parte hartu eta disfrutau. Bai, Ander Garai. Bai, zelandan azkenengo plenua, nik gure eta aprobetxatzea batzu alergia ematen badutzu ebe gabon zoriontsuak emateko arrasatear guztiei. Bueno, dire partez, lehenik eta behin eskertuko neuke, bozeramaleak edo pertsonak edo ordezkaixak hitz egiten ari dien bitartean entzutia eta iztia mugikorrak alde batera. Errespetuzkoa dalako. Batez ere, bozeramaleak zaretenok. Bozeramaleak hitz egiten ari zeneten bestiak entzutia usteot dala minimua espada errespetuzko oinarrizko portaera bat. Eta bigarrenik, gabon zoriontsuak, neguko opor zoriontsuak, eta alergia ez dakizain eimutu dutzen. Danoi ondo pasau, eta disfrutau egunak, eta urte berri ondanoi. Eskerrik asko.